Erreginaren kopa irabazi zuten larun batean, Atletico Madrid boteretsuari 1-2 irabazita eta ametsa egi bihurtuta. Pronostiko guztiak aurka zituzten, Atletico Madrid ligako txapelduna baita, baina aurrekuspen horiek guztiak irauli eta esan da bezala, Valentria ikaragarri eginda kopa hau Donostiara ekartzea lortu zuten. Kopa azkeneko aldiz duela 32 urte irabazi zuen Realak, baina iritsi da berriro ere kopa bat altxatzeko momentua eta kopa hori hain zuzen ere neska hauen eskudikan etorri da. Eta Realak atzo bere komunikatu ofizial batean esan zuen moduan pasarte honekin bere historiako orririk politenetako bat idatzi da. Ibilbide honetan guztian zehar, kopako ibilbide honetan guztian zehar, zuen zalen babesa izan dute Realeko jokalariek eta babes hori guztia eskertzeko ibilbide bat egiten ari da Gipuzkoako herri desberdinetan zehar, besteak beste Tolosan, Aretxabaletan edo Beasainen izan dira eta oraintxe hementxe ditugu Urnietan. Gaur ere esan dugu ez da Gipuzkoako hainbat herritan izan zaretela, baina zuretzako bereziki hemen herrian izatea berezi izango da. Bai, guztiz, hasieratik euke egun harrera ikaragarri izan da, ez, bai. Donostitik hasi ginanen eta gaur konturra berezi izaten ari da guretzat guztiz. Niretzat oso berezia da Urnietan ospatu ahal izatea, ez, txikitatik hemengo kaletan hasi nintzen jolasten eta bueno, plaza ezagutzen duten jendeaz beterik ikustea, niretzat bere berezi izan da, nire lagunak, nire familia mendikan, eta bueno, eskertu, ez, hurbildu zareten guztioi, askotan esan dugu, baina hala da, kopa bai zuen guztiena da, zuen berotasuna sentitu dugu, eta eskerrak besterik ezin dizuegu eman. Eskerrik asko eta opa Reala! Bueno, honezkero deno jakingo zute, baina Neikari bera sartu zuen gol erabakiorra finaleko bigarrengo gol hori. Ez dakit Neikari momentu horietan zer etortzen den burua gauza asko. Bueno, une oso berezia, ez? Nik sartu nula, baina askotan esan dugu bai nik eta bai taldekideak ekipoko garaipen bat izan zela, ez? Guztiz berezia izan zen gure gradakin ospatu ahal izatea eta betirako eukiko egun oroitzapena da. Eta jendearen bultza ere ikaragarria, Granadan 1500 pertsona inguru, kuadrillakoak ere bai, Urnietarrak ere bai. Bai. Oso berezia esan duten bezala, ez? Guretzat hunkigarria izan zen, hainbeste jende ikustea Granadan momentu gogorretan asko izan ziala sentitu genuen behaien berotasuna, behaien bultzada, baita hemen zeon jendia, ez? Eskertu, areainek kriston kilometro pila intzuten guztiei, baita 30 deplazan zuden guztiei, eta harrera eman ziguten guztioi, ez? Reala denak osatzen dugu eta hoxe, besterik ez esan deten bezala, eskerrak egamartzaile. Bueno, zorion Neikari eta gozatu momentu. Eskerrik asko zuei.